Lau lagun etorri gara, Basauri eta Arrigorriagatik, eta momentu historiko hau bizitzera, hemen kriston giroa dago, eta lehenbiziko etapa izanez, gogotsu gaude turra heltzeko. Gu txirrindularia zalea gara, eta normalean bizikleta zibiltzen gara, normalean menditik, ez errepidetik, mundua gustuko dugunez, animatu gara gaur ona zuzenean zera ikustera. Aldakatek etorri gara eta egia esan nahiko lasai, espero genuen baina lasaiago izan da. Justo ona errepidera helduta, kriston giroa ikusten da, jende oso gogotsu, ikurriñak eta mundu guztia prest turrari ongi etorri emoteko. Teoria ez hemendik apurtxo bat aztirago pasatuko dira, atzo lagunak etorri ginen hemendik, egin genuen ibilbide hau bizikletaz, ikusteko apurtxoa zein zen lekurik egokiena, eta erabaki dugu hemen gelditzea, teoria hemen apurtxo bat hemendik aztirago pasatuko dira.